Albistegian ikusi duzuen balekoitauak surflari mordoarekin egin du topo Kontxan. Dozena bat surflari gazte izan dira lehian gipuzkoarrak gehientsuenak. Izan Egiguren Euskadiko junior txapelduna izan da gaur onena. Ez da oso ohikoa Kontxan surferako baldintza egokiak topatzea, baina aurreikusten dituztenean, txapelketa antolatzeko ere ez da asko behar. Lapurdiko lagunei erronka bota eta Gipuzkoako surflari gazte onenek indarrak neurtzeko aukera izan dute. Hiltze hartzegoen balea ere gerturatu zaie, baina ez zegoen jolasetarako. Dozena bat surflari izan da lehian. Itsasoa jaisten eta marea berantz, baldintzek okerrera egin dute berehala. Baina loretopeko arkaitzen ondoan sortzen den olatu jolastiari kendu dizkiote bai maniobra ikusgarri batzuk. Kanporaketak gaindituta finalean bi zarauztar, Ales Iriondo eta Mikel Elizalde, Borja Agote Donostiarra eta Oiartzuar bat, Izan Egiguren. Eta berak irabazi du gainera txapelketa, eta saria ur epelagoetan surfeatzeko aukera, bidaia Kanariar uharteetara.